Bueno, eskerrik asko zuri Ekaitz, eta larregi luzatu barik, baina apur bat atzera egingo dugu denboran, nundi gatozen gogoratzea be importantia dalako, 1982 urtera joango gara, urte hartan sortu zeban euskaltzale talde batek eta Kitxo Euskara Elkartia, Ibarren euskara gutxi entzuten salata, hori aldatzeko ilusio handiarekin. Eta euskaltzale taldearen ilusio eta helburu berari heltzen detzagu gaur egun be, ametsura bete arte, Eibarren euskaraz bizitzeko ametsa egi bihurtu arte. 30 urteko ibilbide luze horretan, gure helburuak betetze aldera, programa, ekintza eta jarduera ugari pasatu dira elkartetik, batzuk desagertu egin dira, beste berri batzuei lekua haitzeko, azken batean mundua oso azkar aldatzen ari da, eta gizarti aldatzen joandan moduan, elkartia berabe aldatzen eta hasten joan da, sasoi berrizetara eta herritarren preminetara egokitzen joan gara eta egokitzen jarraitzen dugu, baina gure betiko balioak sekula astu barik, ezta? Elkarte irekisa, herrikua, eibartarra, berritzailea, feminista eta parekidea izaten jarraitzu nahi dugu beste gauza askoren artean. Eta ibilbide horretan eta aste horretan, bidelagun asko izan ditu eta ditzu gaur egun elkartiak, zuetako asko hemen zauzie, danak ez esatiarren, eta horrek berak beha onditzu eta aberastu eitzen dago elkartia. Gaurtik aurrera urte oso bateko gizarteratze kanpaina zirraragarri bati ekingo detza eta Kitxo Euskara Elkarteak, gaur aurkezpena da, urtean zehar joango sari hainbat gauza ikusten, eta segaitxik eta zertarako kanpaina hau. 2022an, hausnarketa sakona egin genduan, elkartiako 30 urte betetzen zitsuala eta agerizan gelditzu zan, elkartia ez dela hain ezaguna, edo ez behintzat guk nahiko genuken beste ezaguna herrixan. Kanpaina honekin lortu nahi duguna da, herrixak elkartia hobeto edo gehiago ezagutzia, zer dan elkartia, ze balio ditsuan, zer eitzen daben eta ze helburukin. Herritarrak bazkide itxia, gure balioekin, gure jardunakin eta gure helburuekin bat eitzen dabelako. Azken batian, beste ezeren gainetik, babes soziala da lortu nahi duguna. Gure komunidadia onditzea nahi dugu, gure ikuspegisa eta helburua partekatzen dutenak inplikatuz. Bestetik zelan ez, gaur egungo bazkidiak leialtzea be nahi dugu, eta aitortza egin eta eskerrak emon. Eta lankidetza sustatzia bebai. Lankidetzaren ahalmenian sinesten dugulako, herrixan zein eskualdian, Euskal Herrixan segaitxik ez, norbanakoekin zein kolektibuekin, elkarrekin lan eginda, eraginkorragoak izango gara eta. Pentsatzen dugu, esan dugun horrek danak berak, ekarreko dabela elkartearen ahalduntzea. Eta hori guztia izango da, gizarteratze kanpainaren muina edo ardatza, eta kanpaina orkestiakin batera, lehen aitzatu dugun moduan, posarren aurkeztu nahi detzuegu, webgune berrisa, dudabarik kanpainarako ezinbesteko tresna izango dana, eta ekik azalduko etzuen ondik norakuak. Bai, hori da. Neurgira egindako webgunea garatu dugu Kodezintaz enpresa Ibartarrakin. Webgune berrisa dinamikoa eta interaktiboa da, Eibarko aktualidadia modu erabilgarriago eta argisago batean eskaintzeko eta Kitxo Euskara Elkartearen jardueraren informazioa une oro zabaltzeko. Aldaketa nausizena azal antolatzeko eta biztaratzeko moduan dago, eta gainera webgunea estetikoki erakargarria izaten saiatu gara. Oin arte eukidogun webgunea txiki gelditzu jaku, beraz beste modu baten antolatu nahi izan ditugu gure edukisak. Bertan, aktualidadiari lotutako albiztiak, bideoak eta argazkisak eta elkartearen proiektuak eta zerbitzuak nabarmentzen dira. Argazkisak eta ikusentzunezkoak ikustarazteko teknologia hobetu eginda, eta holan nabigazioa eta funtsezko informazioa eskuratzea erraztu nahi izan dugu. Bestalde, erabiltzaileen eta elkartearen arteko interakzioa errazagoa izango da hemendik aurrera, adibidez, ikastaroetan eta programetan izena emotia bertatik inal izango da, aurrekontuak eskatzea bebai eta beste hainbat gauza. Gainera, edukisak kudeatzeko sistema hobetu dugu eta weburiaren egitura malguagoa izaten saiatu gara. Holan, une berezizetan edukisak nabarmendu izateko, azken ordukoak argitaratu izateko, atal berezizak sortzeko eta beste hainbat gauza egiteko aukera ematen duzku webgune berrisak. Gure beharretara egokitzeaz gain, erabiltzaileak ere oso kontuan izan ditugu webgunea diseinatzeko orduan, eta nabigatzerakoan zuen esperientzia onena izan dadia nahi dugu. Orduan erabilgarritasunaz gain, sinpletasunaren eta argitasunaren aldeko apostua egin dugu. Gaur egunean, erabiltzaileek dituzten ohitura kontutan hartuz, gure webgunea guztiz egokitzen da gailu mugikorretara eta tabletetara. Eta erabiltzaileak non nahi eta noiz nahi zer daitezkela bermatzen dau.
Webgunearen teknologizari esker gainera, beste plataforma batzuekin bateragarria izateko gaitasuna da bere ezaugarri nagusietako bat. Horrek aukera ematen dezku albiztiak eta zerbitzuak beste webgune batzukin trukatzeko, eta modu horretan lankidetza sustatu daiteke beste elkarte eta komunikabide batzuekin. Orain dela hilabete batzuk, Plone teknologiari buruzko mundu mailako konferentzia antolatu zeban Kodezintazek hemen bertan, Koliseon, eta orain, puntako teknologia hori erabilitza gure webgunea garatu dau. Oso pozik gauze emaitzarekin, oso ondo elkarru ulartu garalako hasieratikan. Eta ere berian, eskerrak emain nahi detzau Eibarko udalari eta DBGSari, eskualdeko garapen agentziari, webgunea sortzeko egin daben inbertsioa gaitxik, eta gure proiektua garatzeko eta komunitatean zabaltzeko erakutsitako konpromisoa gaitxik. Elkarrekin, guztiontzako aukeraz betetako etorkizun digitala eraikitzen ari gara. Bueno, eta maitxu horretik eskerrak emon nahi detzeu, espot horretan kolaboratu dutenei, Mertxe, Neida, Susana, Isidro, Andrea eta Edurne Berbalagunak, Elene, Joanes, Nara, Manes, Usuel, Lorea, Miren, Gurutz, Niama, Asier, Ainara eta Ainura. Gure eskerrik beruena bebai AZK, komunikazio eta publizitate agentziari, kanpainaren diseinua gaitxik, eta zuidan hori eskerrik asko tortziarren, eta eskerrik asko beti ondo-onduan gure bidelagun izatiarren. Espero dugu zuen bizitzaren zati izaten jarraitzia, zasken batian sarelako gara. Eskerrik asko.